Entzunda daukat, ia gogoendeko zuen, Luis Gaztelo Urrutia parroko hil zanien behantzerako zehose pasatu zuen. Kontatuko zu hori dakurra? Bai, hori bai gogoratzen az, ondo. Zene duen, abestero baten ditzen koru, titulo zinen bat koru. Etorri zan Arzipresti Durangokoe, Beteslau Maiora uste duzan orduen. Arzipresti etorri zan. Beteslau Maiora uste dut Tolosako erosala. Euskera erabak izan. Elizana nire zan barroko bat izan da, hain jente gitzik zera, zaban, herri honetan, herri honetan bihotzetan harrikozkorrak dagoz, harrikozkorrak olako zerbate zaban. Esan eman, eta inena, hemen ondo hartute egon. Bai, gutzu nahi zela, esan. Bueno, ez da.